langostinoak eta arrotza egosten 5 minutu utzi ditu. Hasteko, pina zati bat hartzen da. Ondoren, langostino bat hartzen dugu. Zerbitzeko, arrautza jartzen diogu. Gero, txope zati bat hartzen da. Egurtxoan, gero, nahi duena langostino bat jartzen dio. Eta bukatzeko, pina zati bat sartzen diogu. Eta hau da, dena. Eta nahi baduzu ikusi, hau gelditu zaigu bukaera. Ondo izan eta beste egun bat.